Ondarretan da 2024a eta ate joka dugu 25garrena. Eta Goienak azken urteetan egin duen moduan prest dauka datorren urterako urte berrirako zorion mezua. Beste behin ere Debagoieneko artista batekin ondutakoa. 2021ean ilustrazioa izan zen, 22an marrazkia. Iaz, buztinezko figura bat, eta urtengoa argazki bada. Eneritz Larrea, elgetarrak ateratakoa, eta bere mezua aniztasunak daukan aberastasuna. Berarekin egin dugu hitzordua Bergaran. Kaixo, Eneritz. Kaixo, Goiat. Tira, konta iguzu, nola jaso zenuen Goienaren proposamena? Izan zen sorpresa bat, ez? Jaso nebanean Iñakin deia, Debagoiena zorion mezu hori helarazteko, ez? Sorpresa bat izan zen, eta egitea esan erronka politxa. Hori ez da, erronka ipatu duzu, erantzukizun puntu bat ere badakar, ez da, inkargu honek berekin. Bai, badauka pixka, bai, azkenean Debagoiena osuai zorion mezu bat eta desio bat helarazte horrek, zaten jo, eta nik zer esangot, ez? Eta bai, erronka bat zan. Nik zer esangot, eta nolakoa izan da sortze prozesu hori? Proposamena jaso zenuenetik, ideia bera gauzatzera iritsi zaren erarteko prozesua, nola izan da? Hasieran, erreza ez da izan, zaiena itxejatana zen, mezu bat nahi dozu, baina argazki horretan mezu hori erakutzi bia da, ez? Orduan, zaila zen, igual baneuzkan mezuak, baina igual ezian akain errezak argazki batekin erakusteko, edo alderantziz, igual, orduan zen, nondik hasiko nahi, mezu aukeratuko lehenengo, edo argazki xatarako eta ber horrekin ze mezu, ez? Azkenean, bisak eskutik lotuta etorri dira ideia bat neukan, eta zen, ideia hau, holan plasmatukot, ez? Kaso honetan, udazkenean ateratako zuaitzen argazkisekin. Ulertzen dut orduan, elkarri lotuta etorri zirela nolabait esatearren, baina ideia etorri zela lehenengo eta gero hori nola irudiekin jantzi, ezta? Hori da, bai. Bai, azkenean, udazken erdi-erditxan genden eta niri pila bat gustatzen jataz udazkeneko paisaiak, eta zena, hori aprobetxaukot argazki honetan, eta hortik etorri zan bebai argazkixa eta mezuan bixen arteko lotura. Eta udazkenak eskaintzen duen kolore sortarekin jokatu duzu kasu honetan, konta iguzu, udazken bete-betean, harrapatu zintuen aipatu duzu, argazki hori egiteko momentuak, noiz eta non ateratako argazkia izan ere, Bergaran bizizara egun, baina sorterrira jo duzu argazkiaren bila. Hori da, bai, argi neukan, Debagoienan azkenean herri pila bat gata, herri bakoitzak, bere txokuak dauzka ez, orduan ez nahi bez, ateratzia zerbait oso identifikagarritxa zana herri batena, ez? Eta nahi neban bebe izo zer, herri danetan aurkitu daldana. Eta orduan esan neban, baina nik Elgetan atara biota argazki hau, eta Elgetan baso pila bat dazkau, eta bertara joan nintzen azaroan argazkixa ateratzera. Elgetan non? Elgetan zehazki atera neban Azkonabitxako menditik, baina Eguarbitz alderako basorutz ateratako argazkixa. Argazki horren bila joan zinen bertara, edo bertan zeunden eta iritsi zen argazkia? Egitxe esan, ja pentsautan neukan zuaitzak egongo ziala argazki horretan, joan nintzen argazki horren bila toki horretara, baina gero egitxe da, nire asmoa esan Azkonabitxan bertako basoren baten ataratzea, eta gero konturatu nintzen paisaian neukala beste alderatzez, beste alderuntz. Eguarbitzara begira horretan atera neban argazki hori. Izan zen pixkat momentuan agertu zen zerbait. Maiz jotzen duzu bertara, toki kutxuna bat zuretzako? Bai, asko gustatzen jata, eta inoiz lehen Elgetan bizi nintzenean eta pasiatzera eta askotan joaten nintzen, eta pentsatzen jata oso leku lasaixa dela eta politxa. Eta jokatu duzu pixka bat aniztasunaren ideiarekin, ez da? Udazkenak berak ere askotariko koloreak eskaintzen dizkigulako. Bai, hori da, azkenean ikusten niretako, aipatu dutzuten bezala, oso paisaia politxa egiten dabe kolore desberdinetako zuaitz guztixak batera, ez? Harmonia baten egongo bazian bezala kolore askotariko zuaitzak, eta asmoa zen kolore aniztasun hori
aplikatzea gure gizartean, ez? Debagoien nahi desio hori opatzia, eta aniztasuna dakarren gizarte bat, debagoiena bat eukitzea, ez? Azkenean, anistasun horrek daukan aberastasunak. Eta horixe da, leloa, ez da? Anistasunak daukan aberastasuna. Hori da, bai. Eta horixe hortaz, datorren urtera begirako, zure desioa debagoien darrentzat. Hori da, bai. Tira, bada, erronka bat bai, baina debagoien dar ororen etxeetan sartzeko bide ematen dizun, erreko bat ere, ez da? Bai, egisa esan bai, azkenean, debagoienean jende pila bat biziga ez, eta danen etxietara, telebistaz edo egunkari bitartez edo helduko da, eta egisa da, politxa dela. Ekimena ezagutzen zenuen lehenagotik ere? Aurreko urtekoa ezagutzen eban, eta gero aukera izan dute lan hau egin aurretik pixkate bebai aztertzeko aurreko urtean zer nintzen, ez? Baina egisa da ez nebala nahi bez gehixegi ikustia mezu hori nire lana ez salpikatzeko edo ez eukitzeko aurretik ideia bat bestela igual saio basan hortik irten alizatia, ez? Eta pixkate begiratu dut bat baina lan. Tamainan. Tira, beste arte disiplina batzuetan egindako lanak izan dira aurreko urteetakoak, aurtengoa argazkia izan da, eta horixe duzuzuk, ez da? Injustu ere, zaletasun edo afizio argazkilaritza, noiztik bat orkizu? Bai, egiz esan, ez dakit, ez notzen esango noiztik, baina behintzate 10 bat urtean inguru zaletasun hori asko, argazki asko ateratzen ditut, eta bai eukidot, danetarik ibil nahi argazkisak denetarik atera ditut, ez? Hasi nintzen igual paisaia argazkisekin, baina oina adibidez azken aldixan geixen ateratzen duten argazkiak dira, bidaia argazkisak asko gustatzen jata bidaiatzea, eta bidaia horretan topatzen dituten argazkisak, ez izan likedia kalian bertako kale horretan ematen dian edo zein gauza, edo animali batzuk, edo paisaia bat, ez? Baina ez dia izaten normalian argazki pentsautako argazkisak edo dia kamararekin joan eta topatzen dutena. Zer nolako kamararekin egiten duzu lan? Badakat Nikon bat reflex bat dana eta gero objektibo desberdinak erabiltzen ditut, baina egisa da kamera hau pixkat gelditu jatala lan eta banabil beste kamera berri hau baten bila pixu gutxi hau daukenak eta oine asko eramaten dian mirrorless deitzen dian horretako baten bila. Kamera garrantzitsua da noski, baina baita ez da, norberaren begia ere bietatik beharko du suposatzen dute argazkilarion batek. Bai, azkenean, nahi dozun besteko kamera euki aldozu, baina azkenean ez baldin badukazu begi bat edo pixkate, gusto pixkate edo, argazkisa kalitatez ona izango da, baina igual bertan erakustut dozuna ez horren beste, ez? Eta gainera, gaur egun ikustu dut dakauela baita mobil batekin argazki oso onak atera lehizkela. Eta filtroak eta erabiltzeko ohiturarik baduzu edo argazkia bere horretan mantentzea gustatzen zaizu? Gero normalian beti postprodukzioan beti ikutzen dute zerbait kolore pixkat, kontrastia edo lan, baina gehixegi bez jata gustatzen modifikatzea argazkisa. Egisa da, inlik edozula nahi dozun dana eta gaur egun gainera adimen artifizialakin baina ez jata gustatzen bez gehixegi ikutzea eta argazkisak errealismo puntu hori eukitzea jarraitzea gustatzen jata. Eta kasu honetan, Goienaren zorion agurrerako aukeratu duzun horrek, badauka nolabaiteko ukiturik? Dauka egisa da argazkisan kolore pila bat agertzeziala eta pixkat kolore horrek bizitasun pixkat eukitzeko, ez? Baina oso ukitu gutxi dauzka argazkisak. Tira, gure ikusentzule eta irakurleentzako akaso, zure aurpegia izena ere izan daitezke ezagunak puntu aldizkarian kolaboratzen duzulako, Goienaren udako argazki lehiaketan ere, irabazle suertatua zarelako urte batetan, tira, eta orain, lantxo hau ez da? Opari bat ere neurri batean bai zuretzako? Bai, hori da. Beti da lanporitxa Goienak deitzen doztanean olako lantxoetan parte hartzea eta egisa esan hemen jarraituko etortzen danerako. Egitasmoa bera polita iruditzen zaizu?
Bai, egia esan bai. Azkenean, komentu duten bezala, erronka bat bezala etorri zen, eta oso gustora indoten lan bat izan da. Tira, Eneritz Larrea, eskerrik asko, eta urte berri on. Eskerrik asko zuei. Aurten Eneritz Larrea argazkilari elgetarrak egin du urte berria zoriontzeko Goienaren mezurako artelana. Aniztasunak daukan aberastasuna. Hauxe da urte berrirako Eneritzen desioa. Udazkenean, zuhaitzek oso paisaia polita eskaintzen digute. Zuhaitz bakoitza kolore batekoa izan arren, guztien artean harmonia eder bat osatzen dute. Gure gizartean aniztasunak eskaintzen digun aberastasuna bezala. 2025 guztioi!